kanpaina bete-betean gaude, alderdia jota zuari dira azken egunotan haien programa aurkezten, eta injustu hori xelanduko dugu gaurko saioan, komunikazioari buruz, hitz egingo dugu, zein diren alderdiek erabiltzen dituzte komunikazio estrategiak, sare sozialak, euskarri digitalak, ere landuko ditugu, eta nola ez zein mezu transmititu dituzten alderdiek azken egunotan, eta zer esan nahi duten mezu horiekin. Kontrakoa dirudien arren, alderdi politikoen komunikazio estrategia ez da aldatu. Aspalditik jada egiten da komunikazioaren kudeaketa integral bat, marka ikuskeratik kudeatzen da komunikazioa, eta estrategia horrek eragina dauka nolabait alderdiek barreiatzen dituzten mezu guztietan. Orduan zentzu horretan ez da inbeste aldatu. Egia da, euskarriak biderkatu egin direla. Digitalizazioak ekarri du euskarriak asko ugaritzea eta kanpaina berri bakoitzean euskarri berri pilo bat daude. Orduan hori erronka izugarria da komunikazioan aritzen garenontzat egunero berritzen eta gaurkotzen egon behar dugulako. Mitinekin kontutan hartu behar dugu nolabait bi publiko daudela. Badago publiko bat dena bertaratzen diren militanteak eta nolabait urbileko jende hori, baina gero mitinetan ere bilatzen dena da korte bat Davidetan zabaltzen. Ikusten badugu zeintzu diren mitinetan egoten diren ikusleak, gehien bat edade nahikoko jendea izaten da, nahiz eta alderdiak ere alegintzen diren lehenengo lerroetan adinez berdinetako jendea jartzen. Bai potentziala ikusi dutela, eta ez, sare sozialetan edo tresna digitaletan egon behar hori, baina oraindik ere nik esango nuke indar nagusiak oraindik ohiko komunikabidei begira daudela. Hau sardi eskatzen du, saretan ondo egoteak eskatzen du ba lehen pertsonan hitz egitea, bideoetan agertzea, akaso zuzenekoak egitea eta mundu guztia ez dago prest. Egia da geroz eta gehiago ikusten ditugula horrelako edukiak, ez? Ba alderdi batzuetan ba adibidez Maialen Iriarte hasi da eguneroko bat egiten, bere burua bideo batean grabatuz eta bar. Ordun bai esango nuke badela ja hor saiakera batzuk edo, ez da? Salto horretarako, baina oraindik indar nagusiak ez daude bertan. Beste alde batetik ere badaude alderdiak tresna digital espezifikoak sortu dituztenak kanpainarako, ez? Ta orduan bai esango nuke esfortzu bat bai egin dela. Ba, adibidez, EAJak lehendakari gaiarentzat sare sozial espezifikoak sortu ditu, ba, PP eta Ciudadanosek ba, alabeharrez ere sare sozial espezifikoak sortu behar izan ditu kanpainari begira, edo EH Bilduk webun espezifiko bat egin du bere gaiak, auta gaiak eta barra aurkezteko. Bakoitzak erabili dituen esloganak edo hitzgakoak nola alderdien artean ere trukatu egiten diren, ez? Eta bakoitzaren soziologiatik ere atera egiten diren apur bat, ekintzarako bideratuz. Nik uste dut EAJak aukeratu duen zutik, bueno, ba, askotan ikusi dugu ezkera abertzaleari bueno, egotzitako lema bat bezala, ez? Urte guzti hauetan. Eta alderantziz, orain Euskal Herria Bilduk erabiltzen duen prest, bueno, EAJak ere erabili izan du beste batzuetan, ezta? Beraz, nik lehengo ezaugarri bezala esango nuke segurazki, bueno, ba, ideario politikoan edo eslogan gintzan, bueno, imaginazioa ere ez dela bertute handiegi bat, eta denak funtzionatu egiten duela, eta badaukatela helburu jakin bat eslogan hauek erabiltzerakoan, ez da? Eta dala ekintzarako deialdia egitea. Segurazki aurreikusten direnean uda delako eta pasadeguna pasadegulako mobilizazio aldetik hauteskunde zailak izango direla, bueno, ba, alderdiek jarri nahi gaituzte hiritarrok perspektiba horretan, ezta? Jarri nahi gaituzte zutik, jarri nahi gaituzte prest, jarri nahi gaituzte konponbidei begira eta jarri nahi gaituzte etorkizuneko erronketara, ezta? Eta nik uste horretan pentsatuz egin dutela. Hauteskunde kanpainen klasikoetako badira leloak, laburrak izan ohi dira, baina oro har aurrez ongi eta sakon pentsatuak. Euskarri digitala askotan partekatzen dituzte eta horien influentzia handitu baldin bada ere, badira oraindik erabiltzen diren eta zaharragoak diren zenbait metodo. Euskarri bakoitzak gure egitekoa dauka eta nolabait kanpaina batetan esango nuke euskarri bat ere ez dagoela sobera. Etxe irizten dena, ba, bada modu bat, sare sozialetan eta ez dagoen jendearen gana iristeko. Gauza bera gertatzen da kaleko kartelekin. Gure paisaiaren parte dira eta urtezkundetan nolabait oraindik nik esango nuke jendea
fijatzen dela. Egia da, beharrezkoa dela gaur egun beste toki batzuetara ere iristea. Eta agian, alderriei gehiago kostatzen zaie hori. Badakigu nola mugitu karteletan, badakigu nola egin kanpaina tradizional bat, baina euskarri berri hoietan, esango nuke hemen Euskal Herrian, ez garela hain aitzindariak edo kostatzen zaigula pixka hor nola aritu basmatzen. Estatu batuei erreparatzen badiogu, estatu batuetan alderdi politikoak izaten dira komunikazio modu berriak guztiatzen lehenengoa. Trump da Twitter bidez mezuak zabaltzen dituen politikari bat, beste inon jartzen ez dituen mezuak. Baina badaude kanal pilo bat berriak direnak eta ikusi beharra zen erabilera daukaten. Alperrikako da alderdi batek erabiltzea, erabiltzailerik ez badauka. Sare sozial masiboetan, Facebooken, Twitterren, Instagramen ari dira energia jartzen alderdiak, eta bai agian bereziki edo esfortzu berezi bat YouTubeen. Bai? YouTubeen bai ikusten da alderdi batzuen kasuan zuzenekoei ari direla etekinak ateratzen, eta esango nuke bizitzen ari garen egoera honen testu inguruan oraindik eta gehiago. Kaleetan egiten dituzten ekitaldi horiek aprobetxatu eta ba, zuzenean emanez edo grabatu eta igoz, ez, ba, pixka bat zabalkundea handitzeko edo. Eta beste alde batetik ere, ba, espezifikoki sare sozial horretarako prestatutako edukiak sortu. Ez, ba, adibidez, Elkarrekin Podemosek egin ditu gaikako topaketa digitalak soilik saretara bideratuak. Eta bai, nabaritzen da, Telegram kanalean igoera nabarmen bat, kanpaina honetan, ez da inbeste agian sare sozial bezala, ez, ba, zabaltzeko eta jende berria erakartzeko, baizik eta honezkero alderdi jakin bateko boto emaile diren horiei ba, zabalpenean laguntzeko edukiak emateko, edo begiratxio hau eta zabaldu zazue. Leloetan, imaginazio haundia ez dagoela esan dugun bezala, beste formato batean ikusten ari gerala alderri bakoitzaren segmentazioa edo proposamenak nondik dihoazen argiago ikusten dira, ezta? Esate baterako EAJ-ak erabili zuen lehengo bideo horretan argi ikusten da adineko pertsonei ematen dien garrantzia. Zalantzarik ez dago egungo erkidegoko biztanlerien artean 130ak baina 60 urte, 65 urte baino gehiago dauzka. Hori hauteskunde pisu aldetik oso garrantzitsua, eta nik uste keinu bat egin nahi izan duela EAJ-ak bideo horrekin, eta gainera keinu horrekin adierazi nahi izan dute lehengo adinekoen garrantzia, eta gero nola zaindu edo nola bideratu boza segmento horretara. Nik uste dute alde horretatik asmatu dutela, eta gainera horrek adierazten duela agenda politikoaren aldaketa, ez? Beste maila batean, Elkarrekin Podemosen Urkutronen bideoak harridura handia sortu du eta lortu du maila batean segurazki nahi zutena, eta da mundu guztiak horri buruz hitz egitea. Ez? Ikusten ari ginean, Elkarrekin Podemosen kanpaina oso baldintzatua zegoela beraien proposamenagatik, hau da hirukoaren, ezkerreko hirukoaren proposamen horregatik, eta bueno, maila batean bideo honekin, parodia moduan egindako bideo honekin, eta nik uste beraiek oso kontziente direla horretaz, lortu dute maila batean denak horri buruz hitz egiten egotea, eta horrekin agendan sartzen dute maila batean, bueno, ba, beraien diskursoaren zati bat, ez? Ikusiko dugu noraino horrek efektoa izan dezakeen edo ez. Euskal Herria Bilduren kasuan, nik ikusitudan bideoak bentsat, konbentzionalagoak iruditu zaizkit maila horretan, ez? Eta hori ere, bueno, pues, kanpaina ereduaren araberakoa izan daiteke. Ohiko bidetik jotzen dute batzuek, gehiago arriskatzen dira besteak, baina guztie dute helburu berdina, ahalik eta jende gehiagoren gana iristea, tartean, gazteak. Baina, zein dira hartzaile talde horretara iristeko biderik eraginkorrenak? Kanpo ikuspegi batetik, ba, batzutan agian faltan botatzen dezu, ez? Ba, sare sozial batean, jo, ba, alderdi hau ez dago, alegin berezi bat egiten edo, akaso nahi da. Eta esango nuke saretan ere, ba, hau nabari dela. Ba, gazten artean, botoak lortzeko alegin bereziak egiten daudela batzuk, eta beste batzuk, ba, ez. Esango nuke gutxi direla, sare sozialetara bideratutako edukiak espezifikoki sortzen ari diren alderdiak, bai? Gehienetan, ba, egiten dituzten elkarrizketak bertan zabaltzea edo egin duten mitin horren bideoa igotzea edo horrelako eduki
berrerabiliak esango nuke erabiltzen dituztela. Eta badaude alderdi jakin batzuk, bereziki esango nuke EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kanpaina honetan, sare sozialetan gai zehatzen inguruan hitz egiteko edukiak prestatzen dabiltzanak. Ez da nahikoa Instagramen edo gazten erabiltzen dituzten sare sozialetan egotea, edo eta gazten kezken inguruan hitz egitea. Bai? Azkenean, zailena esango nuke dela, gazten hizkeran eta kode, ez? Sare sozialetako kode horietan hitz egitea. Hauteskunde hauetan interakzio oso gutxi dagoela alderdien artean, zero ez esateagatik. Bai? Eta esango nuke hau akats bat dela. Azkenean sare sozialak, sare sozialen oinarria sarea da. Sarea da pertsonaren arteko lotura, elkarrizketak ematea eta horrek daukan efektu biderkatzailea edo, ez da? Bakoitza bere mezuekin, ondo prestatuta, albezain txukunen eta, ez? Arriskuan jarri gabe mezua badazpada ere. Nik esango nuke batetik mezu masiboen gainetik jasotzen dugunean mezu bat nolabait personalizatua iruditzen zaiguna, horrek izugarrizko indarra daukala. Bizi ditugun garai hauetan, danok sentitu nahi dugu berezi, eta orduan berezi izate hori askotan dator bak guri, eta ez beste inori, hitz egitetik. Eta horre esango nuke, penal dezentralizatuek, alderdiko idazkaritzan nazionaletik ez datozenek, indar handia daukatela. Dibidez, herri askotan, badaude alderdien WhatsApp taldeak, eta WhatsApp talde horietan, nolabait, zabaltzen dira mezua, komentarioak egiten dira, eta uste dut, kanal horiek asko zer egin korragoa direla, ba, zuzenean, alderdi batek, bere Twitter kontuan adibidez, jartzen dituen egozekin alderatuta. Zango nuke, bi bide horiek daudela, batetik dezentralizazioa eta bestetik personalizazio hori bilatzea, edo personali sentitu dadila, ba, zuzenean, mezu bat jasotzen ari dela. Helburua argia dela militantetatik haratago iristea dela beti, ez? Edozein ikusentzunek kanpaina edozein kanpainak helburu bezala ez duela militantea konbentzitzea, baizik eta edozein alderdiren eragin esparrua zabaltzea daukala. Eta horretan, nik uste dut viralizazioa badala sare sozial baitare tipikoaren plataformaren gainetik beste publikoetara iristeko modu bat. Baina beste publikoetara iristeko modu bat ez horren beste mezua zabaltzera, baizik eta markoa jartzera. Esatea, gu jarri nahi dugu eztabaida gure gaien inguruan. Klabea izango dela nork lortzen duen kanpaina honetan mobilizatzea, ez? Edo mobilizatzeko gaitasun hori erakustea. Eta kanpaina honetako klabea badala benetan partaidetzarena. Alderdien estrategiak nire ustez oso daude bideratuta oso perfil bajuko kanpaina izaten ari den honetan, tertuliatan ere deno gaude pendienteago oraindik ere pandemiaren evoluzioaz hauteskunde kanpainaz baino eta beraz niretzako oraindik geldizkigun egun hauetan saiakera egingo dute basu artifizial batzuen bitartez ea lortzen dugun arreta kanpainan jartzea, ea lortzen dugun arreta mobilizazioan jartzea. Eta nik uste hori izango dela gako garrantzitsua eta horri begira egon beharko gera. Ikusi dugu komunikazio hizkuntza aldatu egin dela azken urteetan eta guztiei bezala alderdi politikoi ere eragin diela aldaketa horrek, euren kanpaina moldatu egin behar izan dute, eta gaurkoan xeatu dugu hori, hau izan da, hauteskundeen atarian saioaren azken atala, bo saio hauetan hauteskundeen inguruan hitz egin dugu, zuentzako interesgarriak izan daitezkeen gaien inguruan, eta hemendik aurrera ikusiko dugu hauteskundei gauean zer pasako den, eta zer emango duen.